Astebarru hilaren 18an abiatuko da emakumea kirolean lehenengo jaialdia. Iradierraren hartuko du lekua eta kirolean emakumeei agerpen handiagoa emateko sortu da kirolean ere berdintasuna lortze aldera. Behin betiko egitarau eta parte hartzaileen kopurua oraindik ez dago zehaztuta, ekitaldiaren aurreko astean iragarriko dute, baina hala ere xehetasun batzuk eman dituzte. Hainbat kiroletako ekitaldiek osatutako jardunaldia izango da eta estandak, erakustaldiak eta kirolariekin egindako solasaldiak antolatu dituzte egun horretarako. Ekitaldia goizeko 10:30 eguerdiko ordubietara izango da. Que quede claro que no es una gala, va a ser una jornada de eventos de un sinfín de deportes durante toda la mañana del 18 de junio. Es una fiesta que no es solo para ver dónde se podrá practicar y disfrutar durante toda la jornada con tan solo acercarse a los stands. Aunque la programación no está cerrada, la presentaremos oficialmente la semana previa. Una fiesta del deporte que realizan las mujeres, porque las mujeres queremos ser visibles en igualdad y para todos los públicos exactamente igual, como ocurre en el deporte masculino. Hauexek izan dira eguneko lerroburu nagusiak, tarte baten ondoren itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin, gaurkoan Eraitza ez Gilaz izango dugu, EH Bilduren legebiltzarkidea eta Gazteria alorreko arduraduna, orain arte. Sujar, Sahararen alde lan egiten duen gazte talde bat da, 2018an sortu zena, elkar ezagutu ginelako errefuxiatuen kanpamenduetan, eta ikusita bidaiko gazte bakarra ginela, ikusi genuen Nafarroan desinformazio handia dagoela Sahararen inguruan, eta orduan horretan lan egiteko beharra ikusi genuen eta Sujar sortu genuen. Sujar izenen aste batetik dator, lehenengo sugarra, dela guretzat sahararrek duten erresistentzia eta indarra simbolizatzen duena, Sahara hitza, berez, eta jorra haien hizkuntzan aske esan nahi duena. Orduan hortik aste bat egin genuen eta Sujar. Esan dudan bezala, helburu nagusiena Nafarroako gazteria informatzea da, edo, Saharak bizi duen egoera soziopolitikoaren inguruan informazioa ematea da, eta eskuragarri izatea. Baina, gero behar gehiago edo behar berri batzuk agertu ziren, adibidez Oporrak bakean programa, badela gero azalduko dugun hobeto, baina Saharak duen programari garrantzitsuenetariko bat, eta horretan ari gara lanean. Pixka bat kokatzeko, duela 47 urte, Sahara Espainiako kolonia bat zen, 53. Probintzia, hain zuten ere, eta Frankok egun batetik bestera lurraldea abandonatu zuen, eta Marokok egoera hori aprobetxatuz, hain ezaguna den martxa berdearekin lurraldea okupatu zuen. Eta orduan sahararrak behartuak izan ziren basamortua, bere etxeak uzteko eta ihes egin zuten basamortua zeharkatuz, Argeliako mugara iritsi ziren, eta Argeliak utzi zien basamortu zati bat, hor eraiki zuten orain ezagutzen ditugun errefuxiatuen kanpamentuak, eta geroztik hor bizirauten dute. Orain, lehen esan dugun bezala, ari gara Oporrak bakean programarekin lanean, eta programa hau bada, orain arte etortzen ziren
Nafarroako familietara edo baita Euskal Herria osora eta Espainiar estatura ere, 8 eta 12 urteko haur sahararrak etortzen ziren aberri familietara udako 2 hilabetetan. Programa honek dituen helburu nagusienak badira batez ere haurrak samortuan egiten dituen temperatura gogorretatik ateratzea, udan egiten dituzte 50 gradu gutik gora, orduan uda hemen pasatzea, eta horrek dakartzan onura guztiak piztina joatea, hondartzara joatea, aurra hauek ez dituzte gauza hauek kanpamenduetan. Izozki bat jatea, ez dakit, horrelako gauzak ez, gero elikadura egoki bat eskintzea, eta baita batez ere medikura eramatea, begi eta hortze errebisioak egitea, eta horrelakoa. Eta baita kultura eta hizkuntza berri batzuk ikastea ere, hori oso onuragarria dela hientzat, eta hori. Bale, gure papera, modu batean, Anasek eramaten du oporrak bakean programa hau. Anas bada, Asociación Navarra Amigos del Sahara, eta gure papera modu batean laguntzaile gara. Badaude haur batzuk harrera familietara joaten ez direnak behar berezi batzuk dituztelako, medikoa gehiegi bizitatu edo bakuntzaren bat, orduan haur hauek etxe batean gelditzen dira begirale sahararrekin, eta guk haiekin ekintzak egitea da egiten duguna. Bolerara joaten gara, zinemara, saltinera ere joaten gara, egirarekura, urtegira, ondartzara, tailer diferentak egiten ditugu. Modu batean da, beste haurrak duten uda berdina aztezina eta divertigarria haiek ere izatea. Familia bezala bat gara, irri egiten dugu, negarre egiten dugu, eta gero haiek etxera bueltatzean gurasei kontatzea zein ongi pasatu duten harrera familia bat ez izan arren. Eta batez ere, berotasun hori somatzea. Talde txiki bat garenez, ez dugu inongo finantziaziorik, ez dugu diru laguntzari jasotzen, eta orduan ekintza hauek egiteko saltzen ditugu guk eginiko kamisetak, sudaderak ere egin ditugu, tote bag batzuk ere dauzkagu, saltzen ditugun gauzetatik lortzen dugun dirua bada ekintza hauek gero egiteko. Orain, kamiseta hauen salmentarekin gaude, eta nahi baldin badituzue, Instagrametik edo Facebooketik kontaktatu, @sujarsahara, eta guk azopozik bidaliko izkizuagu. Bukatzeko, aipatu nahi dugu aurten etorriko direla programa honekin Nafarroako familietara beste urteetan etortzen ziren baino askoz ere haur gutxiago, ze normalean etortzen ziren 100 baino gehiago, eta aurten pandemiaren ostean egon denez paroi hori 2 urte hauetan askoz ere familia gutxiago daude, eta momentuz 8 haur ditugu oraindik familiari gabe, eta hori animatzen zaituztegu bihotz-bihotzez esperientzia honetan sartzea eta haur bat hartzea zuen etxean, ze zarete damutuko. Ni izan nintzen aberri familia, haur bat izan nuen 3 urtez, eta niretzako nire ahizpa da. Orduan hori, esperientziarik politena eta berazgarriena izan da niretzat, orduan hori, animatzen zaituztet. Eta horretaz aparte, lehen aipatu dugun etxe hori familiari gabe geratzen diren haurrak, aurten izango dugu, orain arte erabili dugun etxea erabili, kanpo arazoengatik, orduan besterik gabe norbaitek ezagutzen baldin badu etxeren bat edo baldin badu kontakturen bat, eskertuko genizueke, eta hori, idatzi aldi guzu guri edo Anas elkarteari. Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Eraitz Saez de Egilaz, EH Bilduren legebiltzarkidea eta Gazteria Lorreko idazkaria, eguerdion. Egunon. Lehenik eta behin indarkeria matxistari helduko diogu, asteburuko gertakariak direla eta izan ere datuen arabera 6 atxiloketa izan dira gutxienez, asteburuan Euskal Herrian, baita sexu eraso hori behazainen, atzokoan irmoki gaitzetzi zuena mugimendu feministak, udako jaien testu inguruan zer aurreikusten duzue?
Bai, egia da, azken egunetako gertakariak nahiko gogorrak izan dira, eta, behasaindarra izanik, niretzat ere nahiko gogorra izan da ez festen atarian halako gertaera batekin amaitzea, nahiko borobilzi joa zen festa horiek, ikusten dugu argi eta garbi eraso sexistak eta emakumeen kontrako violentzia hori existitzen dela eta aurrera eramaten dela, eta ikusi dugu ere orain arteko festa giro askotan hori gertatu dela, eta aurrerantzean hori gertatuko denik ezin dezakegu horrela aurre ikusi, baina badakigu ez, egungo egoeran eta emakumeen kontrako violentzia hori errealitate bat dela. Hala ere uste dut aurre ikuspen horiek ezin ditugula egin eta ezin dugula alarmistak eta alarma egoera konstante batean bizi, justuki emakumeen askatasuna bera mugatzen delako ez, eta gure aukera eta erabakimen hori ere oztopatzen delako hori dena aurre ikusi edo alarma egoera hortan sartuko bagina. Baina bai uste dugula egoera horren aurrean erantzun bateratu bat emateko aukera errealak izan behar ditugula eta prestatuta egon behar dugula baita mugimendu feministarekin batera. Eta gertaera hauen aurrean instituzioen eta erakunde publikoen erantzukizuna nola baloratzen duzu, orain arte, eta zein izan beharko litzateke, zuen ustez? Guk uste dugu instituzio publikoek eta erakunde publikoek nahita nahi ez izan behar dituztela erantzunak eta erabaki kolektiboak ere aurrera eraman ahal izateko halako egoeren aurrean, eta zentzu horretan usten dugu, adibidez mugimendu feministarekin elkarlana egunerokoa eta konstantea izan behar dela ez. Askotan hitz egiten dugu guk ere gobernantza feministaz, eta guretzat gobernantza feminista justuki termino edo parametro horietan eraikitzen da ez, erabaki prozesu oro izan dadila, erabaki elkarlanean hartutako erabaki bat eta erabaki komun baten ondorio. Zentzu horretan adibidez oso balioan jartzen ditugu edo baliagarri egiten zaizkigu ez, protokolo feminista asko elkarlanean eraikitzen direlako udal, mugimendu feminista, auzoko eragile, txosna batzorde eta dena delakoekin. Eta usten dugu termin horietan egin behar dela aurrera ere eta termin horietan eraiki behar dela elkarlana. Ezin dena izan da, instituzio publikoek beraien lana egin beharrean ez, mugimendu feministak egiten duelako eta protokolo hori egia aktibatzen direlako edo sortzen direlako, mugimendu feministaren bizkar utzi. Uste dugu baliabideak eta tresnak behar ditugula justuki autodefentsa feminista deritzogun hori delako tresnak eta baliabideak izatea gure bizitzen gainera bakitzeko eta gure egunerokoaren gainera baki ahal izateko, eta horretarako elkarlan hori ezinbestekoa zaigu. Gazteen beste kezkaiturri nagusienetako bat da etxe bizitzarena. Aurtengo lehen 3 hilekoan datuek diote 292 etxegabetze izan direla. Iazko datuekin alderatuta 106, beraz nabarmen egin dute gora. Alokairu parke publikoa handitzeko proposamena aurkeztu zenuten horri aurre egiteko Eusko Legebiltzarrean, baina EAJak eta PSek aurka bozkatu zuten. Nola ulertzen duzu horren aurka egitea? Guretzat hemen funtsezko elementua da etxe bizitza eskubidea ari garela hizketan, eta askotan ahaztu egiten zaigu eta badirudi ere etxe bizitza bera kapritxo bat bihurtu dela gaur egungo termino hauetan edo ikusten ari garen egoera honetan ze gain hartu du egoerak etxe bizitzari dagokionean, batez ere merkatu pribatuari dagokionean, baina baita merkatu publikoari dagokionean ere, eta termino horietan adibidez etxe biden gaur egun 60.000 pertsonatik gorako eskatzaile daude ez, eta eskaintza babes ofizialeko etxe bizitzena edo babes publikoko etxe bizitzena 26.000koa da. Hau da, askoz eskari gehiago dago eskaintza baino. Eta guk hor bai jarri nahi izan dugula fokoa batez ere etxe bizitza merkatu publikoa alokairuan eskuratzeari ez. Batez ere 180 eskatzaileen 180 alokairuan eskatzen ari delako, ikusten dugulako alokairuari dagokionean, merkatu publikoari dagokionean, parke publikoari dagokionean izugarrizko gabezia daukagula, baita gazteen artean ere. Ikusi dugu adibidez, gazte babes ofizialeko etxe bizitzetan bizi diren gazteen 9% soilik bizi dela alokairuan. Horrek esan nahi du erosketa edo erostea izaten dela normalean gehien erabiltzen dena, eta hori da ez dagoelako. Alokairu merkatu publiko hori ez delako existitzen. Eta hor bai egin nahi izan dugula, fokoa jarri nahi izan dugula, eskaera hori legebiltzarrera eramatean, eta horreko ostegunean adibidez proposamen bat egin genuen lege bat aldatzearena, hirigintza planaren lege aldatzearena 2006koa, 2 artikuluetan, baina batez ere planteatzen genuen zen 50% gorde dadila alokairurako etxe bizitza publikoak egin ahal izateko. Uste dugulako eskubide hori gauzatu ahal izateko beste termino batzuetan ere hitz egiten hasi behar dugula, jada ez dela bakarrik etxe bizitza eskubidea eta sarbide duin bat, etxe bizitza duin baterako sarbidea izatea, baizik eta baita
gure bizitzak alokairuan garatzeko eta benetan alokairu hori bizitza guztirako izateko aukera izan dezagun. Ze gaur egun bai ikusten dugula, titulartasun publikoa beharrean titulartasun pribatua dutela normalean babes ofizialeko etxe bizitzek, eta horrek ekartzen du adibidez, promotore pribatuek etxe bizitza horiek alokairura ateratzen dituztenean denbora baterako izatea, baina denbora hori pasatzen denean familiak, norbanakoak, pertsona guzti horiek kalera botatzea, eta horrek etxegabetzeak dira horiek, eta horrien aurrean uste dugu bai ala bai izan behar dugula alokairu merkatu publikoa Jaurlaritzaren titulartasunean. Horrek ekidingo luke gaur egun dauden arrakalak edo hutsune horiek, ez? Izan ere, sakonean dagoen arazoa da jabetza pribatua eta etxe bizitzarekin, etxe bizitza eskubidea denarekin espekulazioa egiten ari dela gaur egun. Bai, hori argi dago. Esango genuke adibidez gaur egun etxe bizitzak alokairuan eskuratu ahal izateko gehien bat merkatu pribatua daukagula gure esku. Guk askotan esaten dugu legebiltzarrean ere, gazte batek etxe bat alokatu nahiko badu, alokairu merkatu publikoan dauden ezintasunak medio, nahita nahi ez, idealista eta horrelako lekuetara jotzen dugu, eta horri ikusten ditugu zein diren prezioak, eta prezio horiek ikusten ari gara oso zona tentsionatuak ditugula gure hiriguneetan, baina baita hiriguneetatik kanpo, azken asteetako berria izan da adibidez, Donosti da gaur egun Europako hiri garestienetako bat, alokairuari begira, baina Donosti inguruko hiri guztiek ere arazo hori pairatzen ari dira, eta horrek esan nahi du, alokairu prezioa gora eta gora doa, horri ez bali mazaio muga bat jartzen, ez dugula sekula izango benetan eskubide hori bermatuta, eta gazteen kasuan adibidez, hori uste dut gaur egun eskaera hori, prezioa mugatzeko eskaera hori da kalean dagoen eskaera bat ere bat dela, eta guk ere legebiltzarrean EH Bildu talde parlamentariak ere egin ditu 10 saiakera hori aurrera eraman izateko, lege formatuan ekarri genuen, legez besteko proposamenetan ekarri dugu, mozio desberdinak planteatu ditugu, eta beti esan zaio ezetz alokairu merkatu publikoa erregulatzeari, eta horrek ez du zentzurik. Alokairuerako laguntzak jarri ditu martxan, edo ditu martxan Eusko Jaurlaritzak, aurten berrikuntza batzuekin, gaztelagun programa horretan, esaterako adina luzatu duela, 30 urtetik 36 urtera bitartean, eskatu daitezkela diru laguntza hauek. Zuen ustez zer suposatzen du honek gizarte batean, 36 urtera arte gutxienez, egote aukera hori, ez? Etxe bizitza sarbide duin bat ez izateko aukera hori erreala, oso erreala dena? Azken hilabetetako berria izan da 36 urtera luzatu dutela Gaztelagun programa, baina Gaztelagun programa bera ere guk irudikatzen dugu partxe badela, edo planteatzen dugu partxe badela, ez? Gaur egun ditugun ezintasun hoiei aurre egin ahal izateko, Jaurlaritzak asmatu duen partxe bat izan ere, aurre egin genezakeen ez etxe bizitza eta gazteen arazoari beste termino batzuetan, baina erabaki du prestazio bidez aurre egitea. Horrek esan nahi du, guk gaztei ematen diegu diru bat, gazteek hori gero ordaindu diezaioten jabeari zuzenean, orduan, diru publiko hori zuzenean jabe pribatuetara doa. Gaur egun, 36 urtera luzatu da, hasiera batean, hasi zen 32 urte bitartera arte. Ikusi dugu, gainera, 36 urtera luzatzen dela, eskaera bera ere hortxe dagoelako, hau da, gehien bat eskaera Gaztelagun eskatzeko dago 25 urtetik gorako gazteengan, nun daude 18, 25 urteko bitarteko gazteak, ez Gaztelagun bezalako programa bat eskatu ahal izateko, diru sarrera minimo batzu behar dituzu. Noske gaztea zarenean 18, 20 urte bitartean normalan ikasketa prozesu batean zaude, edo lanean zaudenean ere zoritxarrez prekaritatea medio beltzean kobratzen zuta, etzara iristen minimo horietara, orduan, hor eskaera oso txikia da. Eta ikusi dugu hori, gaztetasunetik haratago ez, emantzipatzeko ezintasun hori estrukturala dela, lehen agian esaten zela ez, gazteak dira emantzipatzeko arazoak dituztenak, eta gaur egun ikusten dugu hori 30 urtetik gora. Doala 30 diot, 12-30 bitartean kokatu duelako Jaurlaritzak berak ere gazte termino hori. Baina ikusten dugu hori 30 urtetik izugarri luzatzen ari dela, eta gaur egun ere 40 urteko pertsona batek ezintasunak dituela emantzipatu ahal izateko, edo etxe bizitza propio batean ez bere bizitza proiektu hori garatu ahal izateko. Eta hori arazo bat da, eta arazo horren aurrean, Jaurlaritzak eskaintzen diguna, desde luego, gure ustetan ez da nahikoa. Eta partxe honekin ezin dugu jarraitu, ze gainera ikusi dugu Espainiar estatuan ere bono joven bezalako diru laguntzak edo prestazioak asmatu dituztela,
baina horrek ez diola aurre egiten dauzkagun prezio altuei eta daukagun arazo estrukturalari etxe bizitzaren arloan. Etxe bizitzaren aferarekin ertziki lotuta dagoena da prekarietate egoera, soilik gazteen artean, ikusten ari gara azken aldian nola prezio goraka egiten duten, inflazioa zeinen altua den, baina soldatak eta pentsioak eta berdin jarraitzen duten, ezta? Dagoeneko ere esan daiteke, soldatapeko lan batekin ezinezkoa dela etxe bizitza edo alokairu bat izatea, non heldu gara onaino? Nola heldu garen onaino, nahiko argia da ez, sistema honen engranaje horiek funtzionatu dezaten, prekarietatea nahitaezkoa izan da, edo prekarietatea sustatzea nahitaezkoa izan da, eta gaur egun ikusten dugu adibidez ez soilik gazteengan, prekarietate bitala zabaldu da gure bizitzako eremu desberdinetan, eta horrek esan nahi du ez, prezioak geroz eta altuagoak diren heinean, eta gure soldatak berdin mantentzen direnean, edo jesten direnean, inkluso esango genuke ere, ezinezkoa zaigula. Bizitza bizigarriak diogun termino hori aurrera eramatea eta bizitza bizigarri horiek bizi ahal izatea, ez? Eta uste dugu, horregatik diogu, pasa behar dugula benetan kalitatezko enplegurako bide horretara, eta behingoagatik esan behar dugula prekarietatea gehiago ezin dela diruz finantziatu, eta benetan aurrera begira goazen heinean, edo aurrera goazen heinean, nahita nahi ez enpleguan jarri behar dugula fokua, enplegu duinetan jarri behar dugula fokua ere, baina baita lanari dagokienan, hau da, etxeko lanak ere nolabait enplegu bilakatu beharko ditugu, edo horri ere marko zaio bide, edo horren inguruan ere hitz egiten hasi beharko gara behingoz. Urte honetan ere, egoerari nolabait heltzeko asmotan Eusko Jaurlaritzak martxoan ontzat eman zuen gazteriaren legea, gazteen autonomia eta emantzipazioa erraztea helburu duena, hala jartzen du behintzat. Zuek zen nolako irakurketa egiten duzu lege honi buruz? Gu lege honekin izan ginen hasieratik nahiko kritikoak. Lege hau, gazteria lege bat etzen existitzen Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan orain arte, eta hori nahiko grabea dela esan genezaken, ze beste autonomia erkidegoetan Espainiar estatu mailan adibidez existitzen dira halako legeak. Guk bultzatu genuen, EH Bildu talde parlamentaria bultzatu du azkeneko legegintzaldietan lege hau ekartzearen beharra, eta lege hau egin duena Jaurlaritza izan da. Eta Jaurlaritzak ekarri digu lege hau Eusko Legebiltzarrera. Hasieratik ikusi genuen guk lege honekin ezin zela aurrera jarraitu. Ikusten genuelako, intentzionak izan zitzakela legeak, baina sustatuko da, esatetik haratago egin behar den hori ere zehaztu behar dela, eta hartuko diren neurriak ere zehaztu behar direla legeetan. Horregatik planteatu genion osoko zuzenketa bat lege honi, osoko zuzenketa hori etzen posible izan, eta orduan talde parlamentario desberdinek gure zuzenketak egin genituen. Eta guk zuzenketa nahiko mardulak egin genituen zentzu horretan, usten dugulako benetan, 12-30 urte bitarteko gazteek gaur egun, baina etorkizunera begira, ze lege hau izango dela aurrengo pare bat legegintzaldietan existituko den legea, heldulekoak izan behar dituztela. Eta hori da askotan, Eusko Jaurlaritzaren dinamikari jartzen diogun, edo zalantzan jartzen duguna Eusko Jaurlaritzaren dinamikatik. Askotan esaten direla gauzak, egingo diren gauzak, baina ondoren ez direla betetzen, eta batez ere gaur egun adibidez, gazteria lege honetan, emantzipazio eskubidea onartu da, guk planteatu genuelako, baina guk planteatu ditugun beste hainbat gauza ez dira zehaztu, baina emantzipazio eskubidea onartzarekin ez du balio, gero emantzipazio eskubide hori nola gauzatuko den ez baduzu zehazten, eta zentzu honetan ez da ezer zehaztu lege honetan, ez da zehaztu bide horri bat, ez zaigu esan zer egingo den, egin dena da esan plan desberdinak egongo direla, emantzipazio planak egingo direla, gazte talka planak egingo direla. Ni legebiltzarrera sartu nintzenean gazte talka plana entzuten nuenean ez nekien zertaz are ginen hizketan, eta pixkanaka hilabeteak aurrera joan ala ikusi nuen benetan gazte talka plan bat zela, plan bat esaten zuena beste plan bat egingo zela. Eta horixe da gazteria legeak esaten duena. Egingo dela, hau edo bestea, baina ez dakigu zehazki noiz, zer, eta batez ere guk gazteok zer exigitu aldiogun instituzio publikoei. Aukera galdutzat ematen duzu beraz. Bai, oso, asko. Besteak beste baita ere planteatzen zenuten, prekarietateari aurre egiteko tresnak jaso zitekeela lege honek, baina momentuz ez dagoela horrelakorik. Bai, guk planteatu genuena zuzenketa partzialen bidez izan zen, legea bere horretara ezin dugu eraldatu, ez delako posible izan osoko zuzenketa, baina alik eta zuzenketa mardulenak edo garrantzitsuenak egiten saiatuko gara, eta termino horietan 4 foko jarri nahi izan genituen alde batetik gazten eskubideak onartuko zituen zerrenda bat, eta horien artean emantzipazio eskubidea onartzea, baina gero emantzipazio eskubidea gauzatu ahal izateko beste termino batzuk. Horien artean zegoen adibidez lan eta enpleguaren arloan
guk esaten genuen prekaritatea diruz ez finantzatzeko konpromisoa hartu behar zuela. Eusko Jaurlaritzak nahita nahi ez. Horrek esan nahi du. Horrek esan nahi du Jaurlaritzak aurrera eramaten dituen programa guztietan, ze programa asko daude gazteak enpleguratzera bideratuta, prekaritatea etzela finantzatuko zergatik. Gaur egun programa horietan sustatzen diren kontratuak praktika kontratuak direlako, aldi baterako kontratuak direlako, lanaldi partzialeko kontratuak dira. Eta ikusten ari gara gazteak prekarizatzen ari garela Eusko Jaurlaritzaren oniritziarekin. Alde batetik hori eta beste alde batetik ere gutxieneko soldata bat planteatzen genuen, 1.200 euro inguruan soldata propioa izatea gazteek eremu horretan ere. Eta beste alde batetik emantzipazioari ezinbestean lotzen zaion beste kontua, bada etxe bizitzarena, eta agian hori da gobernutik esan zaiguna, EAJak eta PSek aurpegira bota digutena nola baitez, ez omentzen momentua gazteria legean alokairu pribatuaren prezioa mugatzeko eskaera hori egiteko. Guk uste dugu baietz, eskaera hori lege desberdinetan joan behar dela. Eta nolabait departamentu desberdinek ere izan behar dutela harremana legeen bidez. Eta horregatik esaten genuen hor ere alokairu merkatu publikoa indartzeaz gain prezioa mugatu behar genuela ere. Eta gero, aisialdiaren inguruan ere askotan hitz egiten da. Esango nuke gainera, gazteen inguruan hitz egiten denean eta politika publiko hitz egiten denean aisialdia hitz egiten dela, baina aisialdi bat ez dena benetan, adibidez 18 urtetik gorako gazteengana benetan egokitzen dela gehiago denbora pasa bat izango balitz bezala. Eta horregatik planteatzen genitun beka desberdinak martxan jarri beharko zituela ere Eusko Jaurlaritzak edo espazio batzuk habilitatu gazteak gure aisia benetan zentzuz eta gure eskubide eta baliabide guztiekin garatu alizateko. Prekarietatearen argazkia egin duzu, azken hilabeteotan jaso ditugun berriekin, langabezia datuen hobekuntza datu horiekin alderatuta, monetaren beste aldea ere izan daiteke horixe, eta testuinguru guzti honetan gazteen osasun mentalari ere erreparatu behar diogu, pandemia tarteko eta prekarietatea ere zenolako lotura du gazteen osasun mentalarekin egoera materialak. Guk uste dugu, benetan gazteak gaur egun bizitzen ari diren egoera gogorra dela eta askotan instituzio publikoetatik eta erakunde publikoetatik gazte gaixoak bezala da gure gazteak zaindu behar ditugula esaten dela, baina benetan ez direla hartzen neurri zehatzak hori aurrera eraman ahal izateko. Gaur egun ikusten ari garena da, eta adibidez, oraintxe bertan etorriko dira legebiltzarrera, baina gazteen euskal behatokiak ere bihar aurkeztuko dute txosten bat bertan, aurrera begira dokumentuan zehaztu dute 2021 urtean gazteek bizi izan ditugun egoerak. Eta bertan zehazten da gazteen 90%ak antsietatea, depresio zantzuak eta tristura nabarbena eta konstantea bizi izan duela. Horrek ekartzen digu egoera bat edo lehen argazki bat ezin duguna, gure jendarteak ezin duena permititu eta batez ere gure instituzio publikoek ezin dutena permititu, ez? Osasun mentala diogunean askotan ari gara ez, eguneroko egoerari dagozkion gauza edo kontu txiki horiek ezin ditugula aurrera eraman esaten dugu, eta horrek zuzeneko lotura dauka gaur egun bizitzen ari garen prekaritate bital horrekin. Askotan esaten dugu prekaritatea enpleguaren arloan ematen dela, baina enpleguaren arlotik ez, bizitzako arlo desberdinetara zabaltzen da. Eta gu ikusten ari garena da, gure belaunaldiak moduren batera, zeru muga kolektibo hori edo izan zitzakeen ziurtasun horiek galtzen joan dela. Horregatik diogu benetan behar ditugula heldulekuak eta denok batera aurrera egin ahal izateko planteamendu askoz kolektiboagoak, eta pandemian zehar ikusi dugu gaur egun ja ez da asko hitz egiten pandemiaz, baina azkeneko hilabete eta urteetan bizi izan duguna ez da normala izan. Gure kontrako kriminalizazioa jasan ezina izan da egunerokoan medioetan eta politikari askoren ahotan esan direnak gazteen inguruan. Baina zuzenean, hori izan da, ez zaigulako entzun. Inork ez duelako esan gazteak entzungo ditugu eta gazteak behar dituzten edo dituzten nahi eta desira horietatik hasiko gara eraikitzen, ez? Eta deseskalada guzti horretan beti azkeneko planoan utzi dira gazteak eta horrek ekarri du, gure sozializazioa ez da existitu. Eta aurrera eraman ahal izateko planteamendu kolektibo horiek eraikitzeko ez, aukerarik ere ez dugu izan, ez dugu sostengurik izan. Eta noski, horrek guztiak ere badakar, arazo guzti horiek pribatuak izatea. Eta arazo horiek privatizatzea. Eta gainera ikusten ari gara ere, osasun publikoaren ere, Osakidetzan ere ez direla ondo hartatzen egoera guzti hauek, ez? Orduan, da,
gauza asko sartzen dira barruan, baina ikusten ari garena da hori. Gazteak egunerokoari aurre egiteko arazo nabarmenak izaten ari garela. Eta testuinguru sozioekonomiko guzti honen aurrean nola ikusten duzu gazteriaren implikazio politiko maila? Hor nik uste dut askotan ez dela begiratzen eta begiratu gabe ere ez dela ikusten gazteak egiten ari garen guzti hori zertan datzan, ez? Askotan esaten da eta gu baino helduagoak diren belaunaldiek ere gure inguruan edo militantzia eremuetan ere esaten dute gazten parte hartzea txikia izaten dela arlo soziopolitikoan adibidez edo instituzioetatik ere kexatzen dira askotan gauzak planteatzen direnean edo mahai gainean jartzen direnean gazteak ez direla azaltzen. Horrek badauka hasteko irakurketa bat nahiko esinfla dena eta da demografikoki nahiko gutxi garela eta hori ere kontutan izan beharko da. Baina hortik haratago ere askotan ez da ikusten gazteak egiten ari garen guztia, ez? Eragiletza soziopolitiko batean gazteak egunerokoan daude, militantzia aktiboetan, eragile desberdinetan, askotan ere ez ONG edo alakoetan ere parte hartzen dute, eta eguneroko implikazio politiko hori, sozial hori, existitzen da, naiz eta ez den ikusi nahi. Eta hori, lehen esan duan bezala, gazteak eginda argazki bat gazte arduragabeena, guk kriminalizatu alizateko, momentu horretan ondo etortzen zelako ere ez, pandemia baten erdian botilloiei kulpa botatzea edo gaztei kulpa botatzea, baina horren atzean egon diren kontu guztiak ez dira kontutan izan, adibidez hori. Zaintza sareak eratu zirela bere garaian pandemiaren okerrenean gazteek bultzatuta, eta hori horrela izan da, gazteek eraman izan dituzte aurrera, eta gazteek jarraitu dute ere edo gure herrietako festetan gazteak dira lehenengo planoan daudenak. Eraitza ez Egilaz EH Bilduren legebiltzarkidea eta Gazteria Lorriko idazkaria. Eskerrik asko gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Ni eskertzuei. Tarte bat eta jarraian atea irekiko diogu solasaldiari. Gaurkoan gurekin izango ditugu Maialen Ferreira eta Carmelo Landa. Orain arte. Amaiur gaztelu baltzori, berreun gudari oro sumin, zaintzen zaitu ben, zaldun onak, Navarraldez eginda bezin, berreun gudarik, gaztelu
eta egunero legez, solasaldiari hasiera emango diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik Maialen Ferreira, eguerdion, eta Carmelo Aranda, eguerdion. Eguerdion, bai. Lehenik eta behin euskal presoak ekarriko ditugu gogora, eta justizia restauratiboa zarituko gara, izan ere aste honetan zehar, eta atzotik abiatuta munduko biktimologia erakundearen 17. nazioarteko kongresua ospatzen ari da Donostian, bertan kursalean, eta atzokoan euskal presoen bi abokatuek izpide izan zuten zuzen justizia errestauratiboa, baina batez ere haren limiteak, mugak edota oztopoak gaur egungo espetxe sistemarekin eta espetxe politikarekin. Besteak beste, aipatu egin dute Auzitegi Nazionala sumarioak berriz irekitzeko bultzatzeko tresna izan daitekeela justizia errestauratiboa, ohartarazpen hori egin dute, eta baita ere baimenak emateko edota baldintzapeko askatasuna ere nolabait mugatzeko betekizun giza ere aurkezten dela gaur egun justizia errestauratibo hori. Lehenik eta behin oro har, nola kokatzen duzue gaia? Zuen ustez bide honetik goaz justizia errestauratiboari helduta? Galdera oso ona da, nola kokatu gai hau, ze hain justu hori da nire kezka nagusia. Nik uste egonez gaur irakurtzen kongresu biktimologia kongresua deitzen da gainera, victimology, ikusi dut inglesez, benetan izenak berak ere kokatzeko badauka berea, baina, klaro, batetik maila teorikoan hori filosofiaren eremuan, edo zuzenbidearen filosofiaren eremuan kokatu beharko genuke, ez da, nik uste dut. Eta restaurazioa deitzen dena, edo erreparazioa dituko genukena, ez da, izaten da, elementu batez ere arlo penalean aztertzen dena, baina erreparazioa zer da erreparatu behar dena, ez da? Hori da kontua, eta ze testuingurutan erreparatu behar da. Bi arazo oso sakon, ez da? Zer erreparatu behar da? Bai, sortutako mina, sortutako biktima, hain zuzen ere. Baina, klaro, ze testuingurutan, demokrazia testuinguru batean, jakina, ze demokrazia testuingururik espadago ez da urrunetik ere, justizia ere ezin daiteke justizia konsideratu, ez da. Nik uste dut benetan diotzut, Estatu Espainiarrean justizia hitz egitea gaur egun, benetan oso elementu estrainoa dela. Nik ez dut uste justizia ez demokrazia testuinguru batean, koka gaitezkeenik Espainiar estatu honetan. Hor dago lehenengo arazoa. Bigarren arazoa da, begira, horren aplikazioa egin nahi da edo planteatzen da behintzata atal konkretu honetan intenzionalidade politikoko presoetan eta euskal presoetan, ez da. Horria testuingurua askoz ere konplejoagoa da, zeren hain zuzen ere intenzionalidade politikoa badago da, bide politikorik egon ez delako edo demokraziarik egon ez delako, eta beraz testuinguru horretan delito deitzen dena ere noraino da delito eta noraino da rebeldia, ez da. Nik uste dut elementu horiek aztertu behar direla. Da gero biktimak nok sortzen ditu eta nortzurengan. Orduan, prebio asko daude. Nik uste dut aurreko elementu asko daude, nik bakarri maigainera botatzen ditut, eta gero ikusi dut, Txema Matanzas eta Izko besta abokatuek, hausnarketa batzuk egiten dituzte, gogoeta batzuk gaurko prentsan, batzuk oso eztabaidagarriak iruditzen zaizkit. Ze nik uste murriztu egiten dela ikuspuntua. Beraien azalpenetan, nik esango nuke ikuspuntu penala, zibila baino gehiago penala hartzen da, eta penitenziarioa, eta hori gehiegi murriztea da. Nik ezagutu dut Espainiako sistema pairatu dut, eta biktima izan naiz, Espainiako sistema penalarena eta penitenziarioarena. Eta, bere horretan hartzen baduzu hori sistema isolatu bezala, egundoko aberrazioa plantea daitezke, ez da. Eta benetan biktima dena bihurtzen duzu errudun eta zordun. Eta orduan zer reparazio mota egingo duzu, ez da. Hori dana ikusten duzunez da bakarrik kuestionatzeko planteamentua bera eta interrogante asko jartzeko eztabaida sakon izan behar duen eztabaida honetan.
zuk nola ikusten duzu egoera? Etxea teiatutik ikastea da, justizia restauratiboa hitz egitea, Audientzia Nazionalak sumarioak behin eta berriro irekitzen ari den une honetan, eta Espainiaren justiziaren aldetik, oraindik ere mendekuaren politika, espetxe politika ezartzen ari denean? Dirudi baietz, gauzia da justizia restauratiboak biktima zentroan jarri behar dagoela, ez? Baina jakin behar da zein da biktima. Ez da bakarrik biktimatzat hartu batzuei eta beste batzuei erruduntzat ez diezenean errudun. Ni gaur arratzaldean daukote elkarrizketa bat Gema Baronarekin, ikertzailearekin, eta kongresu hau, kongresu honen arduraduna dena, eta gauza hoiei galdetu behar dutzet, gehien bat jakitzeko, zer dan justizia restauratiboa zertarako balitxo dau. Eta berak esaten dago gauza bat, niri, berarekin ados nagoena, dela justizia restauratiboa hori ezin dela polizitatu. Ezin da, alde batera ez da bestera. Eta hori niretako erronka bat da, eta oso zaila da lortzea, ez? Hain da holaz, nik uste dut hor eman duzula klabe bat, ez da. Begira, justizia deitzen den sistema bere osotasunean Espainiar Estatuan da instrumento bat. Eta instrumento politiko, esala, erabiltzen da boteretik, gobernuetatik. Eta gaur egun ari da erabilera hori egiten, esan nahi dut preso politikoekin, joko bat egiten da, joko maltzur bat egiten da, esan ez begira. 36 daude oraindik Euskal Herritik urrun. Hor mantenduko ditugu, harik eta zuk ez badituzu alako, talako, pausu politiko ideologikoak ematen. Hori da erabilera politiko, erabatekoa ideologikoa. Hori da justiziaren erabilera instrumentala. Bueno, Audientzia Nazionalak, Juzgado de Vigilancia Penitenciaria ditzen denak, horrek guztiek hori bera egiten ari dira. Orduan, biztan da, ezin dela ontzat eman testuinguru hori eta bakarrik murriztu eztabaida maila penal penitenziariora, ze orduan akatz larria egingo genuke, nik uste dut. Hemen utziko dugu gai hau, beste gai batera salto egingo dugu eta Madrilgo Kongresura begira jarriko gara, bertan eztabaidatzen ari direlako prostituzioari buruz, hain zuzen lan jarduera gisa hartu behar den ala ez, erregulatzearen alde egin behar den, aldate debekuaren alde egin behar den, izan ere prostituzioa abolitzeko legea da, PSOEk proposatu duena, bultzatutako araua da, sexu askatasunaren legean aurkeztutako zuzenketen oinarrituta, eta, hainbat talde parlamentario egongo dira egun hauetan, eta gaurko egunean zehar ere, honi buruz hitz egiten, sakoneko gaia ez da, hain zuzen egun bakarrean lantzeko, baina egoera kokatzeko Maialen, nola azalduko zenuke gertatzen ari dena? Prostituzioa eta abolitzearen alde edo erregulazioaren alde egitea oso debate zaila da. Nire ustez, justo ikertzaileari eta espertuei kasu egin behar genioke. Kasu honetan, nik adibidez zentroa askabide ezagutzen dut, eta eurek esaten dutena da emakumeei, ez da bakarrik erregulatzia edo prostituzioa abolitzea baizik, eta emakume horiei alternatiba bat emutea. Zuk ezin duzu, gauza debekatu, ez badago beste irten biderik, ez? Eta badaz, trata biktimaren asko da zenak, baina bebai daz, biktimatzat euren burua ez dutela jotzen, ez? Orduan, nire ustez oso garrantzitsua da prostituzioa erregulatu edo abolitu, kasu honetan ez dakit zein da egokiena, baina beti emakume horiei alternatiba bat emutia. Ze askok ekonomia arazoak dituzte, askok erregulatu gabeak dira, eta horiei irtenbide bat eman behar genioke. Aipatu duzu ez da, horietako emakume asko eta asko emakume migratuak direla, eta honen atzean edo sakonean dagoen arazoa baliabide falta eta paper edo egoera irregulartasunean egotearen falta agerikoa da, beraz hor ere sartuko litzateke atzerritarren legean, ez? Aldaketak egitearen autua baldin eta prostituzioaren abolizioa hitz egin nahi dugu. Inoski, batzuk, gehien bat esango nuke etortzen dira lan bat aurkitzeko, ez? Eta hau, irtenbide erresa, ez dela erresa, baina erresatzat hartzen dute, ezin dutelako beste lan mota bat egin, ez? Eta eurek daukege karga batzuk, dauke familia euren herrialdetan, ero igual hemen,
arazo ekonomiko pilua dituzte, batzutan ez daukie ez etxe bizitzarik, orduan, hortara joten dute, eta hori arazo bat da, eta horren gainean instituzioak egon behar dira. Dena den, planteatzen dena da proxenetei eta bezeroen gain jartzea isunak eta zigorrak. Nola ikusten duzu agian gaia sakona eta zabala da, baina... Eski lehen, oin arte, bebai, neski, prostitutei zigortzen ziren, ez? Orduan, hori da ez daukona zentzurik. Osea, bera da, ez da, biktima edo sistema baten biktima eta gainera berari zigortzen dutzezu. Nire ustez proxenetei bai zigortu behar die eta kontsumitzen duten edo bai bezeroi bai. Gai gora pilotzua eta hitz egiteko asko ematen duena, ikusiko dugu zer ateratzen den proposamen edo eztabaida horretatik. Gaiz aldatuko dugu, gorera itzuliko gara, Amaiurraldia izpide, asteburuan izan zelako, Amaiurren bertan, Amaiurgo bataiaren 500. urteurrena gogoan, eta burujabetza aldarri entzun dezagun, Joseba Konpainz. Atzo egindako ekitaldiarekin, gogora ekarri nahi genituen duela 500 urte pasatakoak, azkenean erabateko trascendentzia izan zutelako gertakari horiek gaur eguneko Nafarroaren burujaetza faltan, baina hain zuzen ere guk aldarri hori gaur egunera ekarri nahi genuen, iruditzen zaigulako 21. mendean Euskaldunok, Nafarrok ditugun erronkei aurre egiteko behar beharrezkoa dugula burujabetza berreskuratzea. Aldarrikatzen dugu, marko juridiko, erabat burujabea, erabakitzeko ahalmen osoarekin, eta azkenek, independentzia politiko osoa. Hori da hori izan zen atzoko aldarri nagusia. Sentimendua, ez behi izan zabaldua. Atzo egindako ekitaldiarekin, gogora ekarri nahi genituen duela 500 urte pasatakoak, azkenean erabateko trascendentzia izan zutelako gertakari horiek gaur eguneko Nafarroaren burujaetza faltan, baina hain zuzen ere guk aldarri hori gaur egunera ekarri nahi genuen, iruditzen zaigulako 21. mendean Euskaldunok, Nafarrok ditugun erronkei aurre egiteko behar beharrezkoa dugula burujabetza berreskuratzea. Aldarrikatzen dugu, marko juridiko, erabat burujabea, erabakitzeko ahalmen osoarekin, eta azkenek, independentzia politiko osoa. Hori da hori izan zen atzoko aldarri nagusia. Horiesek irudiak eta Joseba Konpainz bozeramailearen eta kidearen hitzak asteburuan ospatu zen Amaiurraldiari buruz, burujabetza aldarri. Euskal Herrianen bat dira, ez? Burujabetza aldarri duten mugimendu eta taldeak, baina aldarrikapenetatik haratago hutsunerik faltan somatzen duzue? Hutsunea, nik uste adierazgarria badela azken aldian, zu diozun bezala toki diferentetatik nik konvergentzia ikusten dut, aldarrietan, batez ere herri mugimendutan, da kasu honetan Nafarroa berri saltza deitzen da mugimendu hori, ez da. Eta behin da berriro ikusten ari naiz batetik Euskal Errepublika aldarrikatzen dela, da nik uste oso aldarrikapen egokia dela, eta orain ere bai, une honetan Amaiur gogoratuz ere aldarri hori eginda, baina justu astebete lehenago ere bai, mugan eta aurreko hilabetean ere hain zuzen Euskal Errepublikaren eguna deitu zuten Azpeitian, da nik uste oso gauza interesgarria direla, ez da. Zergatik, estelako porrotaren edo erorketaren oroimena egiten, baizik eta hain justu ere matxinatzea eta berriro buru altzatu eta errepublika propio bat lortzea planteatzen da helburu bezala. Nik uste porrotak ez direla ospatu behar eta bai garaipenak, ez da.
eta garaipenera abiatuta. Nik uste zentzu hori oso positiboa dela. Zentzu positiboa dela herri mugimendu askotan hori planteatzen delako. Ez makurtzea, ez ontzat ematea inposatutako markoa, baizik eta marko berri libre bat aldarrikatzea eta Euskal Errepublika hain justu. Hori da gehien interesatzen zaidan, nik uste oso norabide egokia eta interesgarria dela. Ze gertatu zen duela 5 urte? Bueno, biztan da Gaztela eta Aragoi, garai hartarako bat eginda zeuden, errege katoliko deitu erien ondorioz, ezta? Eta Gaztelako erresumak eta Aragoiko, kasu hartan Aragoiko erregea zen buruz, Isabel bere emazterregina hil zen lehenago, eta berak gelditu zen, da berak burutu zuen, Nafarroako hainbat jauntxorekin, Nafar erresumaren menperatzea, ezta? Eta 10 urte gertatu ziren, 1512, 1522, eta 10 urte horietan, mende hartu zuten Nafarroa garaia, hau da, hegoaldeko edo peninsulako Nafarroa aldea, ezta? Gero Nafarroa berea iparraldean dago, edo zegoen da, mantendu zen, baina hegoaldea mende hartu zuten, noaineko bataili izan zen elementu oso kezkagarri bat 21, da 22an, Amaiurko gaztelua bera hartu zuten mende. Kuriosoa da, ze orain hainbat historialarik eta aztertu dute garai hura, eta tartean, adibidez, liburu bat egin dute Amaiurri buruz, da noaingo batailari buruz, da garaiari buruz, eta aztertu dute, hain justu, 19. mendera arte zela simbolo bihurtu. Eta 19. eta 20. mendearen hasieran bihurtu dela Euskal Herrian simbolo, Amaiur, erresistentziaren eta inbazioen kontrako borrokaren simbolo bihurtu dela. Izan ere, Amaiurren dagoen monolito hura, oker espanago, 1922an egin zen, justu duela mende bete orain, ezta? Eta hori bat etorri zen mugimendu abertzalearen lehen sorrerarekin karlismoa garaitua izan ondoren. Nik uste dut hori interesgarria dela. Eta nik orain ikusten dut berriro ere, nik uste mugimendu abertzalearen birsortze edo loratzen moduko bat, eta onartzen ez duena bi estatuen mende egotea, kasu honetan Frantzia eta Espainia, eta errebindikatzen duena oso nik uste modu egokian Euskal Errepublika. Da Amaiur beraz bihurtzen da simbolo positibo bat. Ez porrotarena, baizik eta Euskal Errepublikaren aldarriarena. Nik oso egoki ikusten dut. Horixe da beraiek ere diotena, ez? Iraganera begira jarri direla, aurrerantzean etorkizunean bidea ekiteko, eta aipatzen dute behin eta berriro burujabetzaren beharra, horixe da azpimarratzen dutena, batez ere aurretik ditugun erronkei aurre egiteko, gaurkoz, askotan eskuak loturik ditugulako, Espainiar estatuaren eta Frantziar estatuaren artean. Iraganera begiratzea oso garrantzitsua da, zer jakiteko, zer gertatu den jakiteko, eta ere zer akatsak ez errepikatzeko, ez? Nire ustez badaz, hainbat gertakari, Amaiurren bataia adibidez, ez eskoletan, ez ikastoletan ikasten, eta ez jakintasun handia dago horri buruz, ez? Eta nire ustez hori da, ematen dagoelako irabazleek idazten dutelako historia, eta galtzaileen historia ez dela liburuetan ikasten. Eta hori akats oso handia da. Esan duzuten moduan nire ustez, herri mugimenduak pausoak egiten ari dituzte, ekimenak sortzen, manifestazioak, Carmelok aipatu ditu batzuk, baina ez dakit igual estrategia konkreturik igual ordezkarien aldetik ikusten dugula, ez dakit hori daun nire zalantza bintzat. Zalantza hori zuzena da nik uste dut, benetan gertatzen ari dena nik uste dut, lehen alde bat esan dut, baina beste hau da, herri mugimenduek berbideratu nahi dute estrategia bat Euskal Errepublikaruntz, alderdi politiko nagusiek neurri handi batean abandonatu dutena. Da hori da benetan modu autokritikoan egin behar den irakurketa. Nik uste dut azken aldian, asteburu honetan irakurri dut artikulu oso interesgarria berrian, Jose Mari Pastorrek idatzia, eta hori bera esaten zuen, hemen abertzaleak izan beharko luketen estrategiak, alderdi politiko nagusien aldetik nahiko bazterturi daude. Inor gutxik aldarrikatzen du independentzia edo Euskal Errepublika, eta planteatzen da burujabetza abstrakto bat, baina buru jabetza hori
nun, autonomia baten barruan, erdibiturik Euskal Herria, edo 3 zatitan esan edut, zenbat buru. Eta jabetza edo gabetza, ezta? Hor badago zer pentsatu, eta zer, bai, gogoeta egiteko motiboa badaude. Nazio ikuspegiarekin lotuta zein hausnarketa egingo zenukete? Galtzen ari da nazio ikuspegi hori? Bueno, nik uste dut berreskuratzen ari dela orain, hain justu galbidean planteatu delako. Eta ez eremu politiko partidista utzean, beste gogoeta bat ekartzeagatik azken egunetan egin dena, Ramos Ezar Bitoriak egiten zuen Euskararen inguruan, legunean, elkarrizketa luze sakon da oso interesgarri bat, da hori planteatzen zuen. Herri honek bere nortasunaren referentzia nagusi diren batzuk, bestea beste hizkuntza, galbidean edo abandonatu bidean dauzka. Eta nik uste dut hori dena kezkagarria dela bai, eta berbideratu egin behar dela. Nik uste galtzen baino gehiago, une honetan ikusten dut berbideratzen da, berartzen ari dela, lehen esan dut loraldi berri bat. Nik uste dut alderdietatik kanpo neurri handi batean, baina ari dela gertatzen loraldi berri bat, estrategia abertzale eta independentista baten inguruan. Herrigintzaren aldetik ez, batez ere, Maialenek lehen komentatzen zuen moduan, zuk zure inguruan gaztea zarela ere ikusten duzu horrelakorik? Bai, ez dut baietz, eta gainera ikusten ari gara, ez, hainbat mugimendu sortzen ari diela, bestiak, ez dakit, berpisten, ero bizi berri bat sortzen ari dutela. Eta hori, hurrengo urteetan ikusiko dugu, ez? Epe ertainera, ea egisa dan, nazio hori fuerteagoa edo garrantzitsuagoa bihurtzen bada. Hori zeta galdera, ez? Loraldi honek zein lore edo zein lore mota ekarriko duen datuzten hamarkadetan. Bai, nik uste badagoela halako frustrazio maila bat alderdi politikoen jokabidearekin, da ari naiz Euskal alderdi buruz, ez da? Nagusiki AJ eta EH Bilduren inguruan, ze ikusten da, beraien narratiba printzipala kokatzen dela Espainiaren markoan eta Madrileko Kongresoan nagusiki eta instituzioetan eta lorpen txikien inguruan, ez da, batek halako transferentzia bat lortzen du eta besteak halako hobekuntza bat lortzen du adibidez pentsioen arloan. Bai, oso ondo, ez dugu ukatuko horre pausua direla, baina pausuak hau da, musean nagusira o txikira, zertara jokatzen ari gara, ez da? Hoi dira txikira egiten diren jokaldiak, ados, parkatu metafora, baina, horrela da baina eta nagusian, ze aukera egiten da. Hau da, ontzat ematen da, Espainiar Estatuaren marko berean, eta hor nagusi diren indar faktikoen menpe jokatzea, eta helburu txiki horiekin ospatu behar ditugu garaipenak. Hau da, pensio ez kontributiboetan alako igoera txiki bat lortu dela eta hortik bolandera botako ditugu eta bitartean zein da gure Euskal Herriaren beraren egoera eta norabidea, Euskararena, Euskal Kulturarena, Euskal Politika gintzarena eta Euskal Instituzioena, nik uste dut badagoela zer gogoetatu, ez da? Eta gero Euskal Autonomia Erkidegora bueltatuta ez, buru jabetza edota autogobernuaz hitz egiten aritu dira baita ere azken asteotan ikamika egon bada, ez? EAJaren eta PSren artean batez ere. Baina eta berriro ikusten ditugu horrelakoak. Bai, alaxe da. Nire ustez alderdiek beti aitzakiak dituzte, ez? Buru jabetzaren asuntoa ez hartzeko benetan. Adibidez, pandemia bai aitzaki bat zan, arlo ekonomikoen arazoak bai aitzaki moduan daz, eta Carmelo kondo adierazi dagoen moduan, lorpen txikiak lortzen die, baina ez dago ez mugimendu estrategikorik, eta ez dago halako politika bat non Euskal Herriaren burujabetza bideratu nahi dauena. Baina ordezkari politikoen esku dago orduan, ala herri mugimendutik ere lortu daiteke? Nik uste arlo guztietan lortu behar dela. Lehen herri mugimenduak esan dugu, nik uste beste arlo oso importante bat komunikabideak direla. Hau da, euskal komunikabideak, hau da, euskaraz aritzen diren komunikabideak eta Euskal Herriaren zerbitzua. Ez da bakarrik hizkuntza kontu bat, da ere zeren zerbitzurako kokatzen duzun komunikabidea, ze komunitate, ez da hartzen duzun erreferentziatzat. Errepaso bat egiten badugu komunikabideetan, oroar,
ze komunitatera zuzentzen da, 11 telebista argi dago, baina ze komunitatera, konkretura zuzentzen dira beste batzuk, Bozento taldekoak, edo EITB bera, edo EITB-ko kanale diferenteak, badago zer aztertu, badago zer aztertu. Ikusiko dugu datozen urteotan zenolako bilakaera duen honek ere, hemen utzi behar dugu gaurko solasaldia, eskerrik asko beste behin gurean izateagatik, Maialen Ferreira eta Carmelo Landa, eta jarraian eguneko albiste nagusiak Carolina Suarez lankidaren eskutik, ondo izan.